Jarraian urrengo adibidea aurkeztuko da. Tornaketa moldakorreko estrategia baliozkotzen duena eta elkartek prokoda proiektuaren barnean garatu dena. Gaur egun, pieza handien bizar gehiagizkoak irregularrak zein ez ezagunak mekanizatzeko, baita espek handiak mekanizatzeko ere, langileak eskus neurtzen ditu piezaren zenbait parametro orokor. Diametro maksimua edo zenbait aldaketa lodiera esaterako, eta pieza bakoitzeko zenbakizko kontrolaren programa doitzen du. Eskuz burutzen den egiaztapen hau posible ez denean, torneatze generikoko programa bat erabiltzen da, tamaina eta desbidratze dienen piezaren geometrian oinarritutakoa. Bi kasuotan, ala eskuz neurtzean nola neurtu eztenean, erabilitako mekanizatze programak efizientzia basukoak dira, ezartzen diren segurtasun tarteak direla eta talkak saiestearen erreminta mekanizatu gabe dagoelako. Burututako lanak arazo hauek ebasten ditu, lehen bizi behin makina barruan amarratua pieza eskaneatzen da, Kasu honetan, tamaina handiko pieza bat aurrez aurreko forjako prozesu batetik datorrena, Ulma Advanced for Solutions enpresa kadei txuki utzia. Neurtzeko argi estrukturatuan oinarrituriko sistema bat erabilida, fotoneo foxi eskan modeloa hain zuzen. Urrengo pausua eskaneatutako geometria egiaztatzean eta diametro handieneko piezaren kanpo gainazal biribila kalkulatzean datza. Honetarako, programa bat garatzen da kamera bidez, eskuratutako irude puntu odeia automatikoki detektatzeko eta neurtzeko. Kanpo forma hau kalkulatzaileko sarrera geometria izango da torneak eta moldakorrean ibilbideak sortzeko. Ikusten denez, kalkulatutako ibilbidea goi mailakoa da. Hau da, Erremintaren eta piezaren arteko mugimendu sinkronizatua beharrezkoa du, erreminta ibilbide espiralobalatu balatu bati baitarraio, naigabeko etenak saiesten dituena ebakiduran. Sistemak ere makinaren edukiera dinamikoa hartzen du kontuan estrategia hau zuzen burutzeko, ondoren, makinako dea sortzen da mekanizazio aldakorra burutzeko. Hauteman daiteke enez kodeak siemensen MM sortzi funtzio berezia darabil, sinumerik sortzireunda berrogei kontrolarena. Azkenik, kodea makinaren zenbaki bidezko kontrolera igo eta egikaritzen da. Jarraian, mekanizazio aldakorreko zenbaitune ikusaitezke lehen pasalditan. Mekanizazio aldakorreko estrategia baliozkotzeko, irudia handitu eta industria piezaren esentrikotasuna sortzea hauteman daiteke, baita biraketa eta luzera mugimenduen moldaketa ere. Urrengo irudietan mekanizazio aldakorraren hiru une erakusten dira industria piezaren kanpo diametroan zehar. Bukatzeko, azken pasaldiak eta erramintaren jasotzea ikusten dira. Labur bilduz, mekanizazio aldakorreko estrategia bat garatu eta baliozkotu da. Goimailako interpolazioetan oinarritzen dena gehiegizko bizarrak dituzten piezak edota industria piezak mekanizatzeko balio duena. Estrategia hau fabrikatzailearen ziklo moduan makinaren zenbaki bidezko kontrolean sartu eta erabiltzaileak fidagarritasuna eta produktibitatea nabarmenki optimizatzea albidetzen du.